Nire burua naizen bezala onartzeko beldurra izan dut. Izan ere ez dut erreza izan. Txikitatik ezberdina izango banintz bezala tratatu bainaute. Nire helburua, iraganen izan ditudan egoerak, egoera horiekin lotutako pertsonak eta haiekin izan ditudan gatazkak gainditzea da. Eta gaur egun, lanketa horretan nabil. Apurka nire burua ezagutzen noa, eta nire barne gatazkak gainditzen. Pixkanaka, nire jokamolde eta usadioak ezbaian jartzen. Eta batez ere, nire izaera eta ideiak azaleratzen eta adierazten. Barrurantz begiratzeak ikara sor dezake. Norberaren itzalak argitara ateratzeak eta lurrazpiratutako sentimendu eta emozioetan arakatzeak. Baina behin beldurrari aurrez aurre begiratzen diozunean, hau sentitzean, orduan sortzen da argia. Orduan zabaltzen da bidea. Eta une hortantxe hasten da askatasuna. Ni bidean nago. Eta zu? Gaurko urratsa beldurgarria izan daiteken arren, gogoratu ez zaudela bakarrik. Naomi Mendizabal naiz eta elkarrekin emango dugu gaurko urratsa. Utzi zure begiak isten lasai eta mantendu itxita saio guztian zehar. Sentitu zure ingurua. Zauden lekua. Egin barne ikusmira bat zauden lekuaren inguruan. Lau hormak. Sabaia. Lurra. Zure gorputza. Bertan etzanda edo eserita. Sentitu postura eroso batean zaudela. Egin behar dituzun mugimendu guztiak eroso egoteko. Zure lekua topatzeko. Oso garrantzitsua da eroso egotea. Erlaxatuta. Mugitzen baldin bazabiltza, saioan zehar lortu duzun erlaxazio egoera etengo duzu. Beraz, hartu denbora bat zure gorputza eroso eta lasai sentitzeko. Hasi zure arnasketari atentzioa eskaintzen. Begiratu. Sentitu zure gorputzak nola hartzen duen arnas. Begiratu zure arnasketa, firin-faran dabilen hosto bat begiratzen duzun bezala. Hostoa, mugitzen doa. Eta zuk ezin duzu ezer egin, honen mugimendua aldatzeko. Hostoa, airearekin batera doa. Ez, haren aurka. Sentitu zure arnasketa, hostoaren eta haizearen arteko dantza bat izango balitz bezala. Hostoa gorantz doanean,
Arnasa hartzen duzu. Bete egiten zara. Hostoa erortzen hasten denean, arnasa askatzen duzu. Gorputza ustuz. Arnasa hartu eta begiratu nola igotzen den hostoa. Askatu aizedena eta ikusi hostoaren jaitsiera. Utzi zure gorputzak arnasa aske ardezan. Arnasa hartzen duzunean, lasaitasunez betetzen zara. Eta arnasa botatzen duzunean, tentsioak askatzen dituzu. Pentsamendu eta kezkak badoaz. Jarraian, jarri arreta zure sudurrean. Hasi sudurretik arnasa hartzen eta askatu ahotik. Utzi haizeden ateratzen. Saiatu beste behin. Hartu arnasa sudurretik eta askatu den ahotik. Sentitu nola ahoa eta matraila aske geratu diren. Azken saiakera bat. Kontzentratu. Ahoa, ezpainak eta matraila aske sentitzen. Eta utzi azken hatsa ateratzen. Jarraian, hartu eta bota arnasa sudurretik. Egin arnasketa modu harmoniatsu eta lasai batean. Isiltasunean. Hartu arnasa poliki eta joan askatzen, pixkanaka, sudurretik. Errepikatu prozedura hau behin eta berriz. Zure gorputza erlaxatzeko, jarri arreta gorputzeko atal nagusietan. Sentitu oinak, zangoak, aldakak, bizkar osoa. Sabela, bularra, besoak, eskuak, eskutako hatz bakoitza, sorbaldak, lepoa, burua eta aurpegia, begiak, ahoa, kopeta, sentitu zure gorputz osoa eta errepikatu beharrein bat aldiz, errepaso osoa, gorputz osoko errepasoa, oinetatik burura eta burutik oinetara. Orain, zure arnasketak, zure gorputzak eta zuk zeuk bat egin duzue.
gorputzaren erritmoa mantxotuz, barne orekarako lehen pausua eman duzu. Mantendu adi eta jarraitu nire ahotsa. Imaginatu, aktore edo aktoresa bat zarela. Pantalla handiko aktore edo aktoresa bat. Filmatzeguna gaur hasten da, eta gidoia eta arropa eman dizute. Zure arropa erantzi eta emandako arropa janzten ari zaren bitartean, gidoia irakurtzen hasi zara. Arropa jantzi ostean, makillajea eta orrazketa egin behar dizute. Bertan eseri zara eta gidoia irakurtzen jarraitu duzu. Makillajea eta orrazketa bukatu direnean, ispilura begiratu eta beste pertsona bat zarela konturatu zara. Arropa ezberdina, itxura ezberdina, pentsaera ezberdina. Pertsonaiaren barruan zaude. Eta maskara hau zurekin eraman beharko duzu filmatzeak irauten duen bitartean. Badakizu egiten ari zaren guztia fikzioa dela. Pertsonaia baten papera antzezten ari zarela. Baina filmatzegunak aurrera doazen bitartean, zu geroz eta sartuago zaude pelikula honetan. Filmaketatik atera eta pertsonaiaren ibiltzeko era, jateko era, hitz egiteko era, zurekin daramazu. Naiz eta makillajerik ez izan, maskara zure aurpegira itxatsi da. Eta zuk, ark irentsi zaitzan utzi duzu. Izan ere, pertsonaia hori zaren bitartean, zure arazoak ez dituzu sentitzen. Zure beldurrak ez dituzu sentitzen. Ez dira existitzen. Pertsonaiaren arazoetan murgildu zara, eta pertsonaiatik ateratzen zarenean soilik etortzen zaizkizu, zure benetako beldurrak. Beraz, hauei aurre egiteko, maskara ipinita mantentzea erabaki duzu. Beste norbait naizen bitartean, nire beldurrak ez dira azaleratuko, pentsatu duzu. Lana amaitu eta kalera atera zara. Bertatik oinezoa zela, jendearengan fijatzen hasi zara. Inauteriak direla dirudi. Kalean doan pertsona bakoitzak bere maskara darama soinean. Batek etxeko arazoak. Besteak laneko istiluak. Ark bikote kontuak. Eta honek bakardadea. Gehienak beraien maskararen atzean izkutatzen dira, kalera ateratzeko eta barne beldurrak makilatzeko. Ez dugu onartzen beldurrak ditugula. Beldurra edo zaurgarritasuna erakutsi baino lehen, nahiago dugu maskara bat jarri eta antzeztu. Beldurra sentitzea zerbait naturala da. Denok sentitzen dugu. Hala eginak gaude, beldurra sentitzeko. Berezkoa zaigu. Beldurrak, batzuetan, egoera arriskutsuak identifikatuz salbatu gaitzake.
Ez zaio beldurra izan behar, beldurra izateari. Izan ere, batzuetan beldurra beharrezkoa baita. Imaginatu lau hanketako animalia bat. Edozein. Animalien erreinuan, gorputzeko alde leunak lurretik gertu daude. Lau hanken artean, babestuta. Menpekotasuna erakutsi nahi dutenean, animaliek buelta ematen dute. Beraien alderik leunenak agerian utziz. Gizakion kasuan, zutik gabiltzanetik, gure alderik leunenak babestu gabe goaz. Eta honek, arriskuak gertuago sentitzera eramaten gaitu. Maskarak ez dira betirako ordea. Maskarak erori egiten dira. Eta momentu horretan prest ez bazaude, agerian geldituko dena onartzeko arazoak sortu daitezke. Beraz, antzeztea beharrezkoa baduzu, kalera maskararik gabe ateratzeko prest ez bazaude, hartu zure denbora. Baina jakizu, lehenago edo beranduago, beldur horri aurre egin beharko diozula. Momentu hori prestatzeko, jarri zaitez ispiluaren aurrean egunero, eta esaiozu zure buruari beldurra sortzen dizun egoera, pertsona, sentipen hori gainditu duzula. Errepikatu esaldi hori beharrain bat aldiz. Imaginatu bide horretan zaudela. Beldur hori gainditzearen bidean. Eta esfortzu pixka batekin lortuko duzu. Fikziotik errealitatera pasatzea lortuko duzu. Beldurra aterako duzu. Begietara begiratuko diozu eta txikia egiten ikusiko duzu. Desagertu arte. Filmaketa bukatu da. Filma aretoetan ematen hasi da. Eta zu hau ikustera joan zara. Izan zaren pertsonaia hori pantailan utzi duzu. Eta orain, zu zeu izanez, etxera zoaz. Naomi Mendizabal naiz eta hau urratsa izan da. Pausos pauso, zure osotasuna berreskuratzeko bidea egiten lagunduko dizun saioa. Dagoeneko 10. saioa duzu hau. Eta orain ezagutu bagaituzu, gogoratu gainerako taldenak EITB podcasten eta audio plataformetan dituzula, eskuragarri. Oraindik ez baldin baduzu, arpidetu eta zabaldu lagun artean. Besarkada estua eta hurrengo urratsera arte. Entzun hori. Ulu Media.